Euskal Herria Bildutik onkologikoaren aurrean elkarteratuak gaude, gure kezka adierazteko Kutxako gizartegintzatik hartzen ari dian erabakiak direla eta. Gaurko egunean jakin badakigu, gizartegintzako aurrekontua jetxierarekin onartu baldin bazan ere Euskal Herria Bilduko konseilarion kontrako bozkekin, aurkeztu zen aurrekontu hori ere berantzako joeran dijoala. Neurri horretan, salatu nahi dugu, azken batean gizartegintzako diruak eta Kutxako izaera bera Gipuzkoar guztion ekarpenei esker eraikitakoa izan baldin bada, zuzendaritza eta zuzendaritza diogunean Iturbe Jaunaz eta Carlo Ruiz gizartegintzako zuzendaria ari gara, hartzen ari dian alde bateko erabakiak direla eta jaisten ari da eta herritarra itzuli beharko litzaieken proiektuen babesaren bitarteko jardun hori bertan bera geratzen ari da. Bestetik, onkologikoa izan da gizartegintzan oinarrizko eta proiektu fundamentala urtetan Gipuzkoar guztion diruari esker eraikitakoa izan dena eta Gipuzkoarron artapen onkologikoan bideratua izan dena. Berriro ere, alde bakarrekotasunez hartzen ari dianen erabakiak direla eta ustutzen ari da onkologikoaren proiektua. Eta ustutzen diogunean datu zehatzak ditugu. Batetik, Kutxako gobernu organoetan ez dira aurkezten ari bideragarritasun planak, gaur da eguna, ez dakiguna Jaurlaritzarekin dagoen hitzarmena zertan dagoen, nahiz eta hainbatetan eskatu dugun administrazio kontseiluan eta onkologikoko batzordean, ez zaigu entregatu bideragarritasun plana. Bestetik, erabaki zuen zuzendaritzak Iturbe Jaunaz eta Carlos Ruizetaz ari gara, Almudena Moreno deitzen den Madriletikan ekarritako gerente bat kontratatzea, gerentea honek alde bakarrekotasunez erabaki du hainbat kaleratze ematea, eta kaleratzeak diogunean erizainez eta medikuezen ari gara nagusiki, kaleratzeak izan dira, bestetik erabakia hartua dakate Osakidetzarekin zegoen hitzarmena non gaixo bakoitzak erabaki zezakeen bere referentziazko zentroa zein izango zen eta ospitalera edo onkologikora bideratzea. Hori bideratzea ikaragarri zaila izaten ari da eta onkologikora gaixoak etorriak izan daitezen Osakidetzaren bitartez zailtzen aritu da hilabeteak pasa ahala. Bestetik, badakigu gaurko egunean alokairuan jarri direla onkologikoan dauden espazioak entitate pribatuei eta bestetik, ikerkuntzak bultzatu nahi dira eta onkologia gaietan ikerkuntza ezinbestekoa da, baina Inbiomed Kutxaren beste obretako bat zana ikerkuntzara dedikatua eta batez ere onkologia mamografien eta onkologira dedikatu izan dena izteko bidean dagoen bitartean ari dira negoziatzen momentu honetan ikerkuntza hori Inbiomeden bitartez edo hemen dagoeneko ditugun ikerkuntza zentroen bitartez egin beharrean kanpoko eta estatuko zentroen bitartez egitea. Hori guztia dela eta eskatu nahi diogu gaur Euskal Herria Bildutik hemen elkartu gean guztiok parlamentuak hartutako erabakia, batzar nagusiek hartutako erabakia, eta dozenak udaletxek hartutako erabakia, non zioen onkologikoa sistema publikoan integratua izan dedila erabat eta aspektu guztietan burutua izan dedin. Eta esan nahi dugu, administrazio kontseiluan eskari bera egin genduela eta ezin izan gendula bozkatu sikiera gainerako kontseilariek ez baitzuten bozkatzen utzi.